Andu Martinez Errituerto izango da datozen udal hauteskundetarako Tolosako EH Bilduren alkategaia. Erronka berri hau ilusioz eta arduraz hartzen duela azaldu du Tolosako Berdura plazan egindako aurkezpenean. Erronka handia da, baino ardura handiz eta are eta ilusio handiago zeltzen diot. Herrigintzari begira eta Tolosaren izaera anitzaren ispilu, ni bezilako herritar independiente batengan konfiantza jarri izana aurrera pauso pozgarria iruditzen zait. Osatzen ari garen lantaldeak ere ildo bera jarraitzen du. Herritarrontzat lan egin nahi dugun Tolosar ekintzaile, ezkertiar eta euskaltzaleak biltzea. Azken finean, EH Bildutik aspaldidanik bide hori jorratzen ari gea eta guk ere gure aletxoa jarri nahi dugu ibilbide horretan. Tolosarrok egiten dugula sinisten dugu, eta guk Tolosa anitza, solidarioa, parekidea, sortzailea, kritiko eta euskaldunean Tolosar zoriontsuak nahi ditugu. Eta hori lortzeko lanean buru belarri jarduteko prest gaude. Tolosa bizia, naturaren kontserbazio eta zaintzarekin arduratua, herri garbi, goxo eta atseginean bizi nahi dugu. Tolosarrok egiten dugunez, Tolosarron parte hartze erreala bultzatzeko dinamikekin jarraitu nahi genuke, eta hau kudeaketa garden eta profesionalen bitartez egin nahiko genuke baita ere, eta alaxe egingo dugu tokatzen baldin bazaigu aukera. Ibai Iriartek Tolosako EH Bilduren azken urteetako zerrenda buruak alkategaia aukeratzeko jarraitutako pausoak azaldu ditu. Prozesu ireki egin dugu, parte hartzailea, eta lehenik eta behin alkategaiak izan zitezken horien izenak jaso ziren, eta gero handuk behartzian 15 abalak jaso zituen, hemen abal horiek eskaini eta gure konfiantza guztia eskaini diegun pertsona batzuk gaude, eta horren bidez, bazkenen handu bilakatu da Tolosako Euskal Herria Bilduko zerrendaburua udal hauteskundetarako.